Marimarrek eta biok egungo euskal literatura eta futbola bi liburu hau zuzendu eta argitaratu dugu. Egia esan, atzean ikerketa talde bat dago, Laida, literatura eta identidadea deitzen den ikerketa taldea, eta futbola eta euskal literatura aztertzen eta batzen, elkarkidetzen saiatu gara. Guk asko maite dugun Argentinako idazle batek, Eduardo Satxerik, esaten duen bezala, berak futbolari buruz hitz egiten du gauza garrantzitsuez hitz egiteko. Eta hori dela eta guk ere gauza bera egin dugu. Futbolari buruz hitz egin, euskal literaturan agertzen diren arlo nagusi batzuk aztertzeko. Hau, bigarren tomoa da, bigarren alea da. Izan dugu lehen dago beste ale bat, euskal literatura eta futbola, baina falta ziren beste genero batzuk oso garrantzitsuak eta han aztertu eta bildu ez genituenak. Eta hementxe agertzen direnak. Euskal ipuingintza, eta hor idazle uste baino idazle asko gehiago dagoz. Ondoren munduan futbolaren ikerketaz nagusia den, benetan hor pertsona oso ezaguna den David García Camesen laguntza izan gendun, eta berak euskal saiakera aztertu du. Eta ikusi du saiakera hortan Iribarren irudia nola agertzen da. Haur eta gazte literatura ere bai, ze haur eta gazte literaturan futbolaren gaia erabilia da. Eta hor, Xabier Mendigureren nobelatxu bat aztertu du. Eta bukatzeko komikia. Egia da, ez dago zela futbolari buruzko komiki asko euskeraz, baina dagoen hori aztertu dugu eta gure bai gaiaren aldetik eta bai tratamentu ikonografikoaren aldetik aztertu dugu kontu hori. Beti bukatu izan dugu, zegu ikerlariak gara, baina ari gara sorkuntzari buruz hitz egiten eta orduan sortzaileei hitza ematen saiatu gara. Orduan, Arkaitzkanok mesede handi bat egin digu eta bere twist novelako pasarte bat ipuin bihurtu du bidart deituaz, eta guk ipuin hori hemen argitaratu egin dugu. Eta gero beste primizia bat, beste berri bat, lehengoz itzuli izan dugu Almudena Grandes, berari omenaldi bat eginaz, Almudena Grandesen ipuin baten zati handi bat itzuli dugu. Beraz, ikerketalde batetik, irakurketa ondoren, eta irakurketarako konbitea sortzaile hitzai emanez, hirugarrenez eta liburua bukatzeko.